badirudi ere oraindik batzuetan ez dakigu aitzoki zertarako, ez? Egon beharraren hor sarea. Egon behar dugu, baina ez dakigu zertarako. Eta, bueno, ba, garrantzitsua izatzen da, normalean, ba, helburu batzuk edo finkatzea edo argi edukitzea, ba, zer den guk presentzia horretatik lortu nahi duguna, ez? Zertarako irekitzen dudan Facebook kontu bat, edo zertarako irekitzen dudan blog bat, edo zertarako egiten dudan... Podcastak oso egokiak direla halako zera espazioa eta denbora tolesteko eta ikusteko etorkizun batean nola kudeatuko ditugun kudeatuko dugun paradigma aldaketa. Hau dela lehenengo hizkuntza design thinking modernoa hori berriro rekalkatzeko datu guzti horietaz gain ba, daukan garrantzia, ez? Eta daukan hori oinarri naturala dela, ez? Ez dela beste erraminta berri bat orain sartu behar duguna gure blogetan baizik eta egin behar duguna da justu kontrakoa pixkat desikasi eta usartu berri nore irudia erabiltzera gure egunerokotasun. Bitartez egiten desunean jendea edo gehiago ekartzen desula zure ingurura eta jende gehiago dokala gaitasuna hori ulertzeko eta gogorarazteko ere erresagoa izatea. Segurako zela modurik onena nolabait ba, gure edukiak ahalik eta gehienen zabaltzeko, ez? Ez diozu inolako mugari jartzen hartzaileari ba, zure edukiak nahi erara berra beretzeko, baldin eta aitortzen duen, nondik hartu duen, eta baita ere lizentzia libre bat jartzen baldin badio. Beraz, iruditzen zitzaigun, ba, bueno, kopi lefta bat zela, nolabait, sarea euskarazko edukiz hornitzeko modu bat eta era berean beste proiektu batzuri ere ba oinarri batzuk emateko era, ez? Zati bat egon hasi eta gutxira hasi ginen ba karrerak egiten diren ekitaldi publikoen gehienak ba pixkatxo bat editatu eta SoundCloud-en jartzen ba pixka bat horien beste gauza askotarako bezala eredu izan dugun trafikantes de sueños buruen eta kolektiboak egiten. Idazten detenean, zuma eta jende hori irakur eta zabaldu, ba nahi dut. Eta esan, ba, idazten hasi nintzen, pentsatzen ditu noiek, eta esan, da, hau, zeratik ez kamara baten aurrean jarri eta esaten. Probatu behar, bale, eta nola, nundik, mobila akat, ez? Zintzen, tripode bat ere badakat. Listo. Ekipua montatza.